ni alasne lozan nahi, eta nahi igerilarixa eta mendikorrikalarixa. Eta egin berri dozu, Zegama Aizkorri Trail, baina junior mailakoa, 7 urte betetzear dakotzu, zer moduz? Hori da, juniorra da izango zen 16 eta 18 urte tartekoentzat, diala 11 kilometro bat inguruo, eta ondo jun zan. Ez nahan aurreko denboria hobetu, antzera ibili nintzen, baina postua eta ondo eta kriston ambientia, ondo pasana, bai. Ambientia da, egun horretako ez dakik gauzarik gustagarri xena? Bai, hori esaten dube, Segama da, bai, Segaman ambientia espeziala da, oso ona. Ze asmokin fan zinean, zela antolatzen dau alasnek olako proba bat? Egiz esan, asko ez nahan preparau, ze atopen abiligerik eta kinta eskoliak kinta be ibili nahi. Baina, bueno, azte burutan eta zeo zeitzen aban aitak esan dakua, oseak hor, eta disfrutatzera jo nintzen, disfrutatzera eta alik eta onduen itxera, baina, bueno. Helburua beteta orduan? Hori da, bai. Mendixan korriko indara gutxi hasi zinean. Eta, bueno, zuk aitepatu dozu, eta ustot ezako zalantzarik aita eta anaia. Ez, dia zuen etxian mendi lasterka izan dianak. Eta lehenengo probia etxekua. Ziz, hori ez, onena, antxumen lasterketa kamisetia behor dakotzu. Nolako probia da elgetan egiten dara? Hori da, txikitatik aita eta korrika ibili dira, eta antolatzu zanean lehenengo aldiz intxortakoa, nik inoan antxumiena, ze handixena itxeko adinik ez daukat. Eta ondo, lehenguzineakin batera inaban, eta ondo junzan, eta errepika honaban urrengo urtean be. Eta gainera arrekorrani daukal momentuz txikixena, oseake, ondo junzan. Horren izan lehike, zure lehenengo probia etxean izan zala? Hori da, bai, etxekoa lehena. Aiteat lanaia, aipatu dozue, erreferentzia izango dira zuetako seguramente. Fan zinean, anaian proba bat ikustera, eta derrepente bateren batek dosal bat eskaini izotzun. Hori da, anaiak karreria zaukala iparraldian, eta han junginan asteburu pasa laurok, han kanpi maten loen ginoan, eta egun balen hau jun anaian dorsala hartzera, eta bat eskaini izozten, eta anima unitzan, eta hoxe behin aban, eta gustora, posik indako lanakin, eta esan hau, hau gustatzen jata. Eta oin hor segitzot. Eta etortzen duzu gainera, ez dituzula, hau da, ez duzula korrika askorik egiten, ze gero berre egingo dugu, bereziki zara igerilarixa, urte askuan. Horrek esan gura dau, alasnek berezkoa zeo zer dakola. Bueno, esan lehik. Ez dagoarriren, bat. Zeo ze igual bai, egiz esan txikitati bai junga mendira eta oporretan eta mendixan eta ibiliga. Baina korrika gutxi itxendot. Osea, bai, zeo ze eukikot, ez dakit. Hasi zara, adinagatik, 10 bat kilometrokoak egiten, baina egin dut badakotzula begiz jota, adinaz aurrera egin alaz bat, distantziak handizeko edo. Bai, momentuz honekin jarraitzukot, eta urrengo urtean, bueno, 2 urte barruak kategorixaz pasatzen nahi, eta hor zeo ze luzetxu hauako. Ikusiko zela doian zela gauzia, jarraitzeko asmoakin. Bereziki igerilarixa zara, astian 5 egunetan entrenatzen duzu, gurekin geratu horretik be egon zara piztinan, beraz, zu zeure burua kirolaritzat eukitza, zara igerilarixa. Bai, hori da, ni txikitatik igerixan ibili nahi, eta hori, astian 5 aldiz entrenatzen dugu 2 ordu egunean, osea, bai, ni izatez igerilarixa nahi. Eta nolako igerilarixa zara? Bueno, nik danetik itxeot, estiluak eta danak, eta distantzia erdibidekoak ibiltzen nahi itxen normalian, ez nahi oso azkarra, gehiago resistentzia aldetik ibiltzen nahi. Ez zara esplosibia orduan? Ez, resistentzia. Baina bi kirolari oso diferentia, bi kirol oso diferentia dira, ez da, igeriketa eta mendi lasterketa? Bai, oso diferentia. Bat da, uretan eta bestia mendixan, bat barruan eta bestia kanpuan. Diferentia baina bisa politxak. Bai batera eta bai bestera konpetitzen hasi aurretik, nola egoten zara? Urdurixa zara, tranquilazko egoten zara aurreko astian, buruari buelta mordua emuten zatzun? Egiz esan bastante lasai juten nahi, momentu heldu arte. Momentu heltzen danean pixka nerviosa jarri, baina bastante lasai nahi. Hori bai, konpetitzeko gehiago gustatzen jata korrika,
eta entrenatzeko igerixa gehiago. Ze korrika bakarrik entrenatzeot, baina igeriketa azkenian taldia dakau, eta taldian asko zoeto. Bai, azkenian mendi lasterkarixak da kirol individual zango duke modalidadia, ez? Hori da, eta bakarrik, gustatzen jata beha inoixian ben bakarrik jutia mendirata, baina juteko egunero bakarrik, hobeto igeriketa taldian. Baina gero konpetitzerakoan be bakarrik fatiak horrek esan gure dau buruari buelta asko emunatxakola zuk. Bai. Baina, bueno, han be badakauz lagunak eta normalian konpetitzera betikoa jutenga. Karreretan eta danok berdina gare, osea, ja, hanguekin egon eta eurekin komentau. Bai, bi kirol diferente, baina, bueno, mendi lasterketa kontxa hartu dauek kriston evoluzioa, baina bai da modalidade esango geben txikinak eta orduan horret danak, familia txikinak osatuko dozue. Bai. Mendixa edo asfaltua korrika egiteko? Mendixa dudaik gabe, mendixa. Dana gaitxik, bai fizikoki asfaltuak gehiago kantzatzeo ezta, eta satarra bat hor berua eta mendixan asko zoeto, natura eta. Badakotzu referentziarik, bueno, aita eta nahiak noski, baina adibidez, mendi lasterketen munduan, badakotzu pertsonaren bat, gurako haren antza eukitzia edo harekin egoen bidea jarraitzia edo... Ontxe bertan Malen Osa. Malen Osa dudaik gabe da nire, bueno, bera gustatzen jata ikustia eta berai jarraitzia, aber jarraitzoten beran bidea zehose, baina saia eukikot, baina, bueno. Egisa da, Malen, Sara Alonso, jarri dagoen listoia oso altu. Dabiz horre bisa justo, Dabiz mundu mailan goixan, oso goixan. Horra heltzia saia, baina, bueno, zehosea berritzen dut. Eta igeriketan, zailagoa da? Igeriketan zailagoa da, ze azkenean bastante gehiago dago ikusita eta jende askoz gehiago dabil. Ba, bueno, igeriketan momentuz ez dauka jarritxa da. A ber, entrenatzen jarraitzu hori bai, ona dala, eta hori. Segan maizko horretik hasi dugu gaurko elkarrizketia, baina, eta bueno, gero antxumen lasterketa aipatu dugu, hauntzen lasterketa, baiaran ditugu mendi lasterketa mordo bat, horretan begun ematen igual ikusiko dugu alazne, edo? Bai, 8.000 ditut bai motza eta bai Luzia. Motza irabazi naban, eta Luzia izan zen 15 kilometro dia eta niretzako igual luzetxua, baina, bueno, ailega unitzen, oseak gustora. Eta bai, Bergarako San Silvestria bai naban, eta ingo ditut gehiago bai. Ikusiko, jungoa ikusten. Lehen ipatu doztazu, igeriketa, mendi lasterketak, ikasketak, klaro, 17 urte bestakotzu, horri danak koktelera baten sartuta, zelan antolatzen duzu hastia danera heltzeko eta alba da ondo? Ba, goizian goiz etxetik urten, eguardire arte eskolan, eta tuperra eruaten dut egunero, piztinan bazkaldu, entrenau, eta etxera ailegau, afaldu, zehose ikasi eta horera. Hori. Egun batian bai eta bestian be bai, ez? Egunero bai. Azte buruak zehose diferentiagoa, planen bat, o mendira, o familiakin o lagunekin be bai. Inoiz parte hartu duzu, aitakin eta nahiakin hirurok batera lasterketa beria? Bai, hartu baten. Adibidez aurreko urtean, Segamako kilometro vertikala hirurokin ginoan. Eta besten bat bai, seguro. Ontxe ez jata etortzen dutuna, baina bai. Anaiakin isa danak. Kilometro vertikalak? Atentzioa da izen dutzu, Bueno, gogorrak dira, gogorrak dira. Nik igual nahi xau ditut lineakoak, bestiak, baina, bueno, ondo dare bai. Zehose diferentia itxeko. Bai, zer muten dau kilometro bat, zen duzu, korrika kilometro bat, bai, baina ez da hori. Ez, oso gogorra dira, oso gogorra dira. Ezin dozuin korrika hor aldapio egotzen, orduan. Kilometro bat, baina isa ordu bat. Asko. Asko, gogorra bai. Eta gero zela rekuperatzen da lasne, binolako proba baten parte hartuta? Jaten, jan eta lo. Eta horrengo gunean pixka suabe-suabein zeo zer, o bizikleta o piztina, no? Eta ja, rekuperauta. Ondiokan gaztia zara ipatu du, baina badakotzu begiz jota olako pruebaren bat, hemendik kanpo, nik horra joan bihot bai, ala bai. Ontxe sartu jataz buruan triatloiaen bat itxia. Eta gero daukat helburu moduan itxia Ironman bat, baina hori ondio
urrintxo dago, baina, bueno, a ber, jungo ikusten. Oin triatloiekin, a ber, zeo. Bueno, niko gaiztuan haingo triatloietan badakitzu asfaltuan gorrika inbiozula. Bai. Eta biziketan zemouz? Bueno, hasi biharko nahi zeo zeitzen. Batzutan jun izan nahi aitakin paseon bat ematera, baina hasiko nahi. Bueno, aita ikusten dutala zure akuilu pertsonala entrenatzailea be bai? Bai, korrika eta berak esatu ez da zerrin eta noiz eta. Bai, igeri ez, baina korrika bai. Gu pendiente hongo gara triatloietan hasten baldin bazara, eta bestela hurrengo urteko segamari begira be gordeko dugu zure aurpegi hori. Zorionak egiten duzunagatik eta eskerrik asko. Bai, zuei.